Ongi etorri berandu egira, Yolanda Barcinak 6.500 euro kobratu zituen Vinsa elkarte publikotik, bileretara joan ez bazen ere. Zer lotxa gutxi, horrela doa herri hau. Zergatik diozu? Zergatik? Lanera ez joan eta lanera joan izan balira bezala kobratu. Antzeko zerbait egiten saiatuz gero, gu kalean egun den. Bai, arrazoi duzu. Baizu, eskatuko diozu beste kubata bat? Kubata? Eta zure dieta? Dieta hemen, boltsikoan.